Jardun intelektual libre eta kritiko, kultura nitz garatu eta agintearekiko autonomo baten alde gaudenez, eta euskadizarien erabakiek daukaten oihartzun mediatikoarengatik zeharka bada ere, gure lanaren kalitatearen gaineko balioespena zein gutxiespena ezartzen dutenez, argi utzi nahi diegu gure irakurlei, ez dugula horrelako parametroetan neurtuak izan nahi. Agiri hau ezagutzera ematea erabaki dugu, gu ez dugula joko hori jokatuko aldarrikatzearen. Alegia, ez dugula nahi gure lanak Euskadi sari hauetan erabil ditzaten. Jon Alonso, Iñigo Aranbarri, Gotzon Barandiaran, Gari Berasaluze, Xabi Borda, Lutxo Egia, Osan Elosegi, Igor Estankona, Luzier Etxezarreta, Julen Gabiria, Xavier Gantzarain, Lander Garro, Oihar Gillen, Barkatu Gillan, Koldo Izagirre, Edorta Jimenez, Josu Landa, Panra Madariaga, Xavier Mendiguren Elizegi, Josan Oiz, Jose Luis Otamendi, Mikel Peruarena, Fadi Rekalde, Eider Rodríguez, Asier Serrano, Paco Zudupe, Joseba Zobar Arbulu, Jose Luis Álvarez Enparantza Txillardegi, Urtzi Urkizu, Marcos Zapiai. Agiria interneten dago hor aurrean duzuen helbide horretan. Bertan dago orrialdean baita atxikimenduak helarazteko modua, helbidea.